onak dira. Tortilla ona. Zer dago plateretan? Plateretan, tortilla, arrain zopa, xerra, perretxikoak. Eta basoetan? Basoetan, ardoa, sagardoa, eta ura ere bai. Sagardoa, botilan dago, tabernan dago. Sagardoa, botiletan dago. Tabernetan dago. Sagardoa, basoan dago, mailan dago. Sagardoa, basoetan dago, mahaietan dago. Sagardoa, kupelean dago, kupel zaharrean dago. Sagardoa, kupeletan dago, kupel zaharretan dago. Sagar gorriak. Onak. Tu beste salotxo bat, Nik beste bat jaten nikoan. Horren zuken gozu kafe ez da? Reitzera bak edo gubi. Bueno, baina kafe baldin badago, ez? Kafea badago, armario dago. Ara! Martin! Ongi dago! Zuek ere ongi zaudete? Bai. Gu ere pozik gaude. Jakina. Ardoa, sagardoa. Hor, pelikulan ongi nago. Baina orain gaizki nago. Katarroa, ezta? Ni pozik nago. Zuek eserita zaudete. Martin zutik dago. Atea itxita dago. Ateak itxita daude. Botila handia da. Botilak txikiak dira. Botila itxita dago. Botilak irekita daude. Musean, ala? Ez, tutean. Bai. Tutean eta zurrutean. Zer dago kopa horietan? Kopa horietan patxarana dago. Botilan ere bai. Kopa hauetan patxarana dago. Kopa horietan koñaka dago. Kopa haietan whiskia dago. Eta Martin? Non dago Martin? Eta Martin? Gela hauetan ez dago. Eta gela haietan? Martin! Gela haietan ere ez. Martin! Non zaude? Hemen! Ara, hor dago! Bai, gaizki dago. Jakina, perretxikuak. Perretxikuak. Txuria da. Beltza. Txuria da. Beltza.
Ados nago. Txuria. Onna. Ados nago. Ni ez. Arrain zopa, xerra frijitua eta ardo beltza. Hori da. Beraz, hauek dira lagunak, eta hauek gurasoak. Hori da. Kaixo, 2 litro ardo, 3 lata tomate eta arkumea. Konforme. Kotxea hor dago, bateria berria jarri. Konforme. Non? Hemen. Eta zu, hor. Konforme. Karreteak non daude? Poltsetan, Eta non daude poltsak? eskailera horietan daude. Zer modu zaudete? Pozik gaude. Leku polita da. Non daude Kontxi eta Kike? Aulkietan eserita daude. Aulkietan? Ez horrez, aulki haietan, kalean. Txalupa hor dago. Bai, marinela prest dago. Baina poltsak hor daude. Kanpoan utzita. Jakina, jendea aulkietan dago. Zutik! Eseri leku honetan! Poltsak? Poltsak? Bazter horretan! Denak hemen zaudete. Bai. Konforme. Bai polita. Makina? Hemen dago. Hartu, Objetiboa? nolakoa? Haundia, ala txikia. Txikia. Eskerrik asko. Begira, Leku ederra. Ezta, Ara, txalupa.
Gaizki zaude, Alan? Ez, ongi nago, lasai. Nolakoak dira? Nolakoak? Oso politak ez? Bai, baina berriak ala zaharrak. Berriak? Kito, San Pedron gaude! Ongi! Mesedez, eskerrik asko. Agur gizon! Agur bai. Gero hartin! Barkatu, jauna. Zer da? Begira, Bai, eta zer? jabea hau da, ezta? Bai, jabea hori da. Eta ni ere bai. Eta hau? Arraioa, begira. Ikasle lagunak, hau amaitu da. Berandu da. Ongi ibili eta Onak izan. Markatu! Izan, onak izan.